German gazteluan. Mikel Pablo, ez jakin non nagoen. Algortan? Ez. Beste lekuan nago. Bai, ze lekutan? Pista bat emango dizut. Oso polita da eta oso ederra. Ez asmatu. San Mamés? Ez. Beste aukera emango dizut. Nola? Mikel Pablo, buruan beti neskak eta futbola. Zu beti berdin, Bai, venga, agur. Ze leku polita. Ziur Mikel Pablok ez dakiela behar bezala estimatzen. Hene, beste opari egin beharko diot. Haupa, gunon lagundu alotzut? Kaixo, izan zara, gazteluko printzea. Bertako langile, bainaz. Bai, eske ikusi du gaztelua zarra eta ametxetan hazinez, bueno, beste munduan nengoen. Beste partikulak oroar bat zenbatzailea eskatzen du. Beste opari bat erosiko diot, edota beste aukera bat emango dizut. Beste opari erosiko diot esate baterako, ez da egokia izango. Hilabete barru, Mikel Pablo, nire laguna eskontzen da, eta estei gauerako oparitu nahi diot gela berezi bat, balakizu, gela berezia estei gauerako. Guk egiz esan oso logela politeko, guz. Bai, badakitze, aurreko astean nire beste lagun bat etorri zen ona, Gontzal Mari. Badakizu, tipo bat oso altua, ie horia, erortzen zara nor esaten dizudan? Ez naz jabetxe, barran. Bueno, berdin du. Nahi zuen dorreko zuitea erakusten bat. Bale, guazen, bai. Gontzal Mari etorri zen bere neskarekin, neska txiki bat beltzarara Tatiana, kubatarra da, Konturatzen zara nor esaten dudan? Ez naz jabetxe, nola? Bueno. Ze, guztoko zulo beli, Oso polita, Ohartu naiz terraza daukazuela, atera gaitezke? Bai, guazen. Ze ondo, bai. Ze polita, benetan, Mikel Pablo hori pila bat gustatuko zaio. Behitu zeako, bizta panoramiko politxeko zen? Bai, horretan ez da zer hori. Tiese, bertigoa daukat. Zerbaitez jabetu, ohartu edota konturatu esan dezakegu euskaraz. Aldiz, horretan enaiz erori esaldia esate baterako, ez da egokia izango. Horren ordez, enaiz horretaz konturatu edota jabetu esan dezakegu. Aizu, Igor, erakutsiko ditazu beste gela bat? Bai, noski, nahi gozu zuit printzipala erakutsiko zut. Bale, oso ondo. Aizu, Igor, oraino hartu naiz. Hemen, gaztel honetan benetako printze edo konderen bat biziko zen, ezta? Nor? Hau opari bat zen, Napoleon hirugarrenak egin ziona Maria Eugenia Montijo enperatrizari. Eugenia, Alpako dukezaren alaba da. Ala, edo beste Eugenia bat da. Hori beste Eugenia bat da, aspaldi zen hori. Noski. Gaztelua zarra da, horretaz ez naiz jabetu. Eta horrein zer da, Eugenia horren ilobaren batena edo beste pertsona batena? Ez gaur egun grupo salduaren hotel restaurante bada, baserri maitea eta zahor salduakin batera. Aizu, pentsatzen ari naiz, hobe beste odol mota bat edukitzea, Horrela, printzeak izango egiateke, Gautegi Zarteagako gazteluan ikusi dugunez, beste partikulak oroar bat zenbatzailea eskatzen du, adibidez. Beste gela bat, edo beste pertsona bat. Bestalde, zerbaitetaz jabetu, konturatu edo ohartu egiten gara. Baina, baztertu egingo ditugu, ez naiz horretan erori bezalako esaldiak. Ados? Argi geratu baldin bada, badakizu zer egin behar duzuen, honekin edo arekin, egin.